Epa, Inigo! Bai. Guantxe etorriko naiz, bale? Bale. Aldatzera noa. Jazte, Inigo, nemetxe neo. Opa, hi. Ostia, borra, zeuk hau hi. Zenbat urte dituzu, Inigo? 16. 16. Bai. Eta zenbat urtekin hasi zina? Orain dela 6 urte. Kickboxing zer da? Ba, karate eta boxeoen arteko mezkla bat. Hemen posible da, bai horrela eman puñetazo bat eta bai hankakin eman. Bai, hore. Eta lehiaketetan parte hartzen duzu? Apirilan edo maiatzan uste dut kickboxingeko kompetizioak daude. Bai. Eta nik joango naiz, Euskadikoak dira. Euskadikoak. Eta espero du tirabaztea. Eta entrenamentu bat, nola izaten da Inigo? Saltoka, ba, konberekin. Niontan artista, no? Bai. Ingo dugu pixka bat, erakutxiko Bai. diak, venga, ba. Adibidez, Oso altua zera, horrek laguntzen aldu altua izatea golpek eta hobeik Bai, emateko. adibidez, hankekin frontalak ematea. Begira nik ze gutxi altxatzen dudan. Bai, oso gutxi. Bai, Torpe gutxi. zara. Torpeza, eskerrik asko, Oraindik bai. Inigo. Ba, horrela. Pizkanaka, pizkanaka. Pixkanaka, xoabe. Eta gero, karago. Onde gano, Inigo? Bueno, venga, inago. Oso gorra da. Gero, zer- Badaude manoplak eta pabak. Nik ipintzen dut. Tipin, eskularruak. Bai. Eta zuk, zure eskularruekin, Eskularroekin golpek eman behar Hori da. ditut. Ze golpe dao? jab eta direkto. Kontuzidik, Lasai. Hankakin zerbait egiten duzu esan nahi dut. Bai, middle kick eta high kick. Me cago en la mar hori altura, gizona. Vale. Venga, pero txanda. Nire txanda da. Vale. Hori da, ondo. Nola ikusten diak, Inigo? Txarto, Oso ongi, eskerrik asko. Orain, pabak. Venga, ba, lehena biziko goian. Venga, Ez? pa. Vale, oso ongi. Guan ez da horrela egiten tan zerrez? Hori sartzen duzunean tatamean. Vale. Bai. Prest nago ja? Esparren egitero bai. Vale, guai. Hortik da, vale. Eskubian, astrabuduatik, 75 kilo eta 16 urterekin, Inigo García! Eta ezkerrean, goizuetako txekorra txikia baina gogorra, Mikel Elizegi! Hostia! Cuñado!